Kaixo! Zegur! Oso ondo! Zer ilusioa hemen egotea. Baita nik, gaina zor nizun aspaldu. Bai. Gure kasan ezagutu ginen lehenengo aldez biztaz. Egia, pasilloan? Aurkeztu zenutela zuen diska, aurkeztuenago depresesiak bolet izenekoa. Nola talde hori edo? Bueno, Grises taldia, hasi zan, oindala ia 8 edo 9 urte. Abeslari bat, bertako abeslaria nire anaia da. Orduan oso familiarra da. Nola hasi zan? Etxian oso musikariak izan geha beti, eta hortik, zeztuko beste lagun batzukin elkartu, eta azkenean talde bat ingenun. Zer eman dizu Grises taldea? Zer eman diten? Eman dit, esperientzi vital nik uste nire bizitzako garrantzitsuenetako bat. Bai, eta lagun berri jakitia eta musikaz gozatu ahal izatea. Grises taldeak kontzertuak egingo dituzue eta nola izaten da kontzertuen giroa edo jendea badaki zein diren Grises taldea. Bai, gu jada makigu hori, 9 urteko bidai bat, orduan, bai, girua beti izatea oso ona. Segun ze kontzertu klase, oso desberdina. Batzutan festivala handita jutezea, eta orduan individualistagoa da, baina sala txikitan, jendea jutea zu ikustea, eta orduan hori politxo da. Baina bai, eta ambientia gurekin beti oso jende ederra elkartu da. Nolakoa da, zagertzen dituzuen abestiak edo zertan zentratzen zarete abestiak egiterakoan? Beti nahi izate deu, oso metaforikoak dira, ez? Beti nahi izate deu esplikatzia bizitzak merezi dula pena, eta oso positiboak dira, zentzu hortan. Eta jendiai animatze jo, bere barne bulkada hori ateatzen. Normalian, tema guztian leitmotifa hori da. Así que bai, positiboak dira. Ez zaigu gustatzen iluntasuna erakustia. Ustet bizitzak badakala beak iluntasuna handi bat, eta orduan argitasunetik goaz. Bere alde, baiko aldo positiboa, ez? Hori da. Eta zer ikuspuntu dago taldearen aurrera begira? Justo gantxe, topatzegea momentu desberdin batian. Segurazki, bai, bitu, lehen azea galdetziazuna hori. Bai, oain segurazki gerauko gea urte bete edo, eta hartuko deu denbora gehiago konposatzeko. Ze oain arte egin deu, gira eta konposatu, baina dana batea. Eta ez geha inoiz gehau. Eta orduan oain bai nahi deu, pixka bat lasaitu, gure sartzen nahi da, Eugeni. Orduan, pixka lasai hartu, eta disko berri lasai konposau, estres gabe, ze bestela da denbora guztian, estres handi bat. Badago zer esateri diska berria edo ideia bat edo? Oain dikan oso ideia gutxi, ze gu ikusi ginean lehen urtean, justo orduntxea eginan, gaina martxuan ikusi ginean. Justo orduntxea eta genuen diskoa, orduan ez digu eman denbora, nahi deu kaineru haua izatea, hori bai, eta pixka bat nahi deu nahitia, diska ezberdin bat izango da. Abankai abesinaria da, Grises taldea, baina mestratzen baditu bere sekretutxoak, hori nolabait dantzan esateratzerako aktoreare bestea eta hogei egikago nahi
zuela akompainatzen egiten aizeate eta egin duzue obra okrez banago lesbianismoa, bai. Bizibilizatzeko. Bai. Bai, Kafka izena du obra. Kafka. Jo, oso ondo enterauta zaude. Joder, bai. Zer da Kafka? Bueno, Kafka da, toki bat, Bai. nun etorkizunean, 2049an, nerabiak hartzeitue, eta Kafka horietan sartzeitue. Bale? Eta hor ze erakuste joe, pasilloik ez sentitzen. Bale? Nola etorkizunean munduak oso kontrolatua izan berdun, orduan, kontrol horren barruan, gure pasilloak ez diakabitzen. Orduan, nerabe horiei erakuste joe horiten. Baina, klaro, histori guztietan bezala konflikto bat egon berdu, eta konflikto hori zer da? Nerabe batzuk pasilloiek sentitzen hasteria. Eta bien artean horrelako maitasun historio bat sortukoa. Ezberdina, ezberdina. Bai, gustatzen zaizu? Etorren berdezu ikustea? Gobernatuko dirazu. Hombre, clarísimo. Eta nolatzen dokumentu zuten zuen. Ideia horrean zerretu nahi, oso nolu duten zerretu. Ideia hauetan egin behar dira, baina eta nire ustez ez gaude nahiko ez dituta gai hortaz gu eguneko kontasunak lantzeko. Claro, eta arrazoi osua, gurekin kontaktua jarri zan gehitu elkartea. Eta gehitu elkartea justamente hau esan zigun, beharrezkoa da antzeslan bat sortzia, nun bi emakumen arteko maitasuna ikusi joan. Ez da olako inun, antzeslan hau, Euskal Herria meintzat ez da sortuta momentuz. Eta esan genuen, bueno, proiektuak inaurrea oso gustoz, zuk esan ezun bezala, iruditzen zaigu gai batzutaz hitzein berdala derrigorrez. Hori da. Eta gero Hortzadar sartu zen, Hortzadar da Hortzadar LGTB, Bilbon, eta orduan behaiekin batea egin genuen antzeslan hau. Ondo, eta egin dezue obraren bat, eta zer buruz entregatu da publiko. Oso ondo behitu estrena hau genuen, igande honetan ez aurrekoan, oantxen. Eta publikoa oso guztua geratu zen. Gero hain dakau, Azpeitin dakau beste emanaldi bat, Muskizen beste bat, Zumaian beste bat, eta ziurrenik Gaztezenan ere eratengo du martxoa bitartian. Orduan, horrea gomidauko zaitute, gertu da hon batea. Horretaz, atento egon. Bueno, zein da Laura. Gustatzen zaizu, Laura, Zein da Laura? Laura da baita ere etorkizunetik da. Ez dakit etorkizunak bintzeo zedakat, Eugeni. Laura da personai bat etorkizunetik datorrena. Bea, printzipioz, ez dana bate maitxakorra. Ez da oso, ez? Un poco txulita. Un poco txulita, ez bai. Etorkizuna pixka rarua dalako, baina derrepente topatzea etxe batian, non bizidian Isabel eta Bittor, eta behaiek bai dira oso maitagarriak. Orduan, Laura ere pixka bat ustea maitatzen. Personaje bihurri xamarra da. Eta nola eta zaitu zinean iruzuloko burua. Behitu, casting baterako deitu ziren, eta esan ziren, gustako zitzaizun umiantzako programa bat itia, eta bai, probatu dezaket, eta bialdu ziaten separata, eta pila gustau zitzaidan personajea. Eta orduan junitzen castinga tope, dana ematea, eta hartu ninduten, Lauran personajeako, orduan horraz izan ere irutxuloko ibilbidea. Zaude, eta guztua zaude.
oso gustoa. Bai, lantalde superpolitia dakau, eta benetan, gaina ez da erreixa batzutan telebistan, nola jendia jun eta etorritean, eta oso medio estresantia dan, porque oso azkar inberdia gauzak, eta azkenian dirua da egintzeuna, horrelako lantalde bat bilatzea, superpolitia da. Eta gero baketa egun fijo batean da, zuk jumea dezu, igual ez dakinun bizitzea eta... Claro, ni zestuan bizi naiz, gertu bizi naiz. Duen grabaketa Miramonen ite deu. Baina bai, astian egun batian grabatze deu, aste osoko eduki dana, bakizue irutxulo egunero egititzea da. Eta antes lan gehiago egin dituzu. Bai, pila bat, nik Madrilen ikasi nun. Bai, Madrilen ikasi nun, eta han bizi izan itzan 12 urte. Eta gero, han hasi nintzen lanian, eta inun obra bat, justo karrera bukauta, inun obra bat, Kijote izenazuna, eta horrekin egon nintzen 4 urtez mundu osotik biratzen. Bai, egon nintzen Afrikan, egon nintzen Hego Ameriketan, denbora pila bat, egon nintzen Frantzian, bai, oso esperientzia ederra izan zen. Eta hori pasa eta gero, erabaki nun berriz Euskal Herrira itzultzia. Eta bai Euskal Herrian bat antxakakin inden lana, gero guk Kamikaz kolektiboan sortutako lanak, eta azken aldi honetan nahi naiz asko idazten. Gidoiak, Bai, gidoiak. Eta zinema zuzendariak bazea, Bueno, saiatzen nahi naiz, ikasten nahi naiz. Ze esperientzia dakazu zuzendari lanetan? Zuzendari lanetan dexente, porque azken 7 urtiak zuzendari lanetan egon naiz gehien bat. Orduan, esan daiteke asko gustatzen zaiten gauza badala. Baina, okerro pasatzet zuzentzen, aktuatzen baino, nerbio gehiago pasatzen dut. Bai, askoz gehiago. Hola, proiektu bat mugugaitatzen zaizuna, zuzendutakoa. Azkena Kafka, hori baino lehen Agur eta Dolore. Agur eta Dolore, ez zegoen Iraia Claro, Iraia Arias eta Miren Gaztañaga. Eta hori nik zuzendu nun. Musu bat bilei. Musu, eta Iraia ere bai. Bai, bilakin inun. Eta hori baino lehen, zuzendu nun Histeria. Eta hori baino lehen, Eta bebe, ez zeudezak igual lakago, A ver, bueno, da igual, lasai. Da gaurtzeko Bai, jolin hori astu intzait. Joder, estás puesto en todo, Patxik esan Jo, Patxi, ze majo. Bai, Zarauzko kalerkin, lehen udara hontan, aurreko udaran, zuzendu nun Alurpean. Eta baita, hori izan zen beste esperientzi bat, porque kaleko ezerren un inoiz zuzendu. Eta, claro, kaleko bizitza beste gauza bat. Zaila, eta nolako gara, kalean, holako kitaldi edo emanaldi bat astolatzea. Bueno, zaila da, ze zuk kontrolatu ezin dituzun gauza asko daude. Adibidez, eguraldia. Claro, eta Euskal Herrian bizigea. Orduan, ni ironitzan ofrenda florala egiten, Eugenio. Mesedez eurik ez zitia. Eta gero adibidez, txakurkakak. Bai, raru emateu, baina, karo, jendia lurrian eseritzea. Eta, klaro, txakurkakak ezin dian kontrola. Orduan hori hiltze ginen. Emanaldia baino lehen hori jasotzen. Kontrolatu aldia bakoitzak jasotzen badu. Claro, baina jendiak ez du jasotzen, orduan gu jaso berdin. Zian gauza bitxi horiek, antzestoki batian
ez dazkazun arazoak, Hola. de repente, hor bai. Ba, eta gainera beste esperientzi batez, agertoki bat kalean, eta... Bai, eta beitu, hainbeste gustau zait, aurten beste bat ingoetela, Bai? kalian, bai, zestuan. Bai, ze azkenean, bai, gogorra da momentuan, ze hori, adibidez eguraldiak eta asko ardura unindun, azken momentuan, baina beste gauza polit pila badaude, kaleko magia hori, antzestoki batean ez dago. Eta baina etxeetatik jende asko begiratuko zizuten. Bai, hau zan ordia parke bat egon Zarautzen, dago parke bat, Zarauzko sarreran, baina bai, etxeak baditu inguruan, baina pixka bat urruti. Pixka bat urruti. Bueno, bokalba, bila esker etortzeagatik. Zuri, Eugeni, plazer bat izan da. Eta bilaleko diago, musu handiba gure ikuslei. Ba bai, bialduko jo. Baka, Muxo handi bat. agur! Agur!